Eta gero hor gerra ostean, asko estraperloa eta bere bai ez da. Gero ez da perloa, hori. Eta zer izaten zen hori? Estraperloa zer, zer izaten zen hori? Galtzuen artien, garizek karten da, kamioi dekena bekata eta... Da, barik ge, galtzutatik sartu, garize eta topatan badabe edo, guarda zaulek. Guarda zaulek, bueno. Orduan guardia zibilek, hemen bueltak, abueltak abiliko ziren. Hemen ez, hemen geurerik ez egon, ezer. Dan eurina. Guri, bueno, horrek eta txapelokarrake, horrek. Baina, bilurre bai horrerik.